eta eskerrik asko agerraldi honta hurbildu zaten guztioi. Lehenik eta behin argi esan nahi deu, Azpeitiko udalak interesa handile dula Koarugauzen jarduera martxan jartzeko. Oraindik, Christian Lai enpresak plan ekonomikorik aurkeztu duen arren, lanpostuk sortzeko egon daitekeen balizko aukera honen aurrien, Azpeitiko udaletik ahalegin guztia, esfortzurik handiena egiten ari gara, Koarugauzen aktibitate industriala Azpeitian martxan jartzeko. Lanpostuak sortzeko helburuz, Koarugauzen irekira bultzatu eta laguntzeko borondate osoa dugu. Eta bide hori, berme juridiko, ingurumen baimen eta arau urbanistiko guztiak zorroz beteta egin dadin lanean ari gara. Atzoko bileran, Koarugados, berme juridiko, ingurumen baimen eta arau urbanistiko guztiak beteta Azpeitian irekitzeko proposamena helarazi genien. Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundi eta Christian Lai enpresako ordezkariei. Badago aukera bat, erreala eta egingarria. Eta hori da Azpeitiko udalak mahai gainean jarri duena. Azpeitiko udalaren izenean, atzo helarazi genien proposamena, Azpeitiko udaleko EH Bildu eta EAJaren babesarekin onartutako plan generalean jasotakoa da. Azpeitiak badu plan bat Koarugados martxan jarri ahal izateko. Horretarako prestatu zen trukutxo eremua eta hainbat instalazio jada prestatuta dauzkate. Eta ez hori bakarrik. Udalerri mailako plangintza hortarako prest egoteaz gain, Zarautz Azpeiti eremu bitarteko plan territorial partziala ere aldatua dago trukutxon jarduera hori jarri ahal izateko. Eusko Jaurlaritza eta Aldundiak onarturikoa, dagozkion sail guztien aldeko txostenak jaso ondore. Beraz, argi utzi nahi dugu, Koarugados bere osotasuna martxan jartzeko aukera, erreal eta egingarria daukagula Azpeitian, berme guztiak eskaintzen dituena. Atzoko bileran egin bezala, gaur ere, Jaurlaritza eta Foru Aldundiari elkarlanean aritzeko eskua luzatu nahi diogu. Erakundeen arteko errespetua eta elkarlana sustatu nahi dugu. Azpeitiko EH Bildu eta EAJaren artean adostu eta plan generalan jasota dagoen bidea egiten laguntzeko. Borondate honenarekin aztertzea eskatzen dugu. Christian Lai enpresari berriz eskatu diogu aukera hori aztertzeko. Ekonomikoki bideragarria den ikusi eta bere kasuan dagokion prozedura garatu eta inbertsioak egin ditzan. Bestalde, herrigunean labeak piztearen aukeraren inguruan, informe tekniko definitiboen zain gauden arren, ia ziurta jo dezakegu, herriguneko instalazio industrialak erabiltzeko berme juridiko eta urbanistikorik ez dela izango. Eremu hori, etxeak egiteko izendatu zen plan generalean, EH Bildu eta EAJaren adostasunez. Beraz, eta informe teknikoek zehaztuko duten arren, uler daiteke jarduera industriala inkompatiblea dela plan generalean jasota dagoenarekin. Ez Azpeitiko alkateak, ez udal gobernuak, ez da udal batzak hau batez onartuta ere, ez daukagu herrigunean industria abiarazteko baimenek ematerik jarduera hori plan generalarekin inkompatiblea bada. Legez kontrakoa litzateke. Berriz diot, legez kontrakoa litzateke. Ez da zilegi Azpeitiko udalari legea hautsi dezan eskatzea. Alkateak ezin du informe tekniko guztien aurkatuan erabaki bat hartu bere kabuz. Amaitzeko, errespetu instituzionala eta erakundeen arteko elkarlana eskatu nahi dugu Koarugados martxan jarri ahal izateko. Gaurkoz, Koarugados berme guztiekin irekitzeko proposamen erreal bakarra Azpeitiko udalak egindakoa da. Eta beraz, borondate askatzen dugu aukera hori aztertzeko. Azpeitiko udalaren izenean, borondate oso agertu nahi dut, Koarugados irekitzen alde lan egiteko. Eskerrik asko.